Igande honetan, Bilboko kafe antzokian Galiziako haize freskoa eta Euskal Herriko berdetasuna batuko dira, sitio distinto dokumentalaren aurkezpenarekin. Os galegos que chega a Euskal Herria, en concreto aquí a Marxe Esquerda, chegou a remates do século XIX. Sobre todo viña a traballar nas minas. Davide Cabaleiro zuzendutako eta Zirriborro eta Pixel Filmsek produzituriko luzemetrai dokumental honetan, Euskal Herrira eta batez ere ezkerraldeko industriagintzara emigratu zuten galiziarren abentura jorratzen da. Hauekin batera, Euskaldun eta galiziarren arteko fusioa eman eta bi kulturen arteko harreman berria sortu zen. Se tardaba para venir 24 horas. Me acuerdo que mi padre me dio 1000 pesetas de aquellos tiempos. Orain dela 5 urte hasitako proiektu honek Galiziatik abiatu ziren migrazio mugimendu ezberdinak batzen ditu. Orain dela 150 urte abiatu zen prozesu hau eta dokumentalean Galiziatik Euskal Herrirako bidea zergaitik hasi zuten jorratzen da eta nola bide honek bi herrialdeen batzea ekarri duen. Cando se produxo o afundimento do Prestige, enseguida... Dokumental honetan, hau bizi zutenen testigantza eta hau ikertu dutenen informazioa biltzaz gain, ordutik gaur arte Galiziar eta Euskaldunen arteko harremana aztertzen da. Beraz, igandean, Bilboko kafe antzokian arratsaldeko 6 aurrera gure herrialdeko parte diren bizilagun hauen jatorriaz ikasteko eta dokumentalaz gozatzeko aukera paregabea dugu. Galiziako belaunaldi berri batek baita ere Euskal Herrian ikusi zuen nolabaiteko ispilua. Galizaz maitemendu nintzen eta iruditzen zait